Ikus-entzunezkoen plaza da Irudienea, hemen Sugasa zineman kokatzen dana, eta aurten goazoka, eskaintza zabala izango da bai, urtero moduan dokumentalak, laburmetraiak, webseriak begongo dira aurten, euskaraz sortutako webseriak, horrekin batera laburmetraiak bai leku hartuko dabe Irudienean, laburmetraien artean bai kimuakeko katalogoa eukiko dugu. Bideoklipen emanaldi eta sorkuntza prozesuek leku hartungo dabe, adibidez, ikasle goiza dan abenduaren 7an ikasleak etorriko dire bideoklip bat zelan grabatu eta ekoizten dan ikastera, eta horretaz aparte, esaterako gazte eguna dan, gazte estanda ditzu dutzagun gazte eguna dan abenduaren 8an izaro abeslaria etorriko da bere bideoklipan aurkezpen estreinaldia egitera, Irudieneara. Gaur adibidez gure zirkua emanaldiko dokumentala aurre estreinatuko dugu hemen Irudienean, eta azken orduan egunero bidazoa dokumentala egongo da ikusgai. Gaur bertan egileak etorriko dire aurkezpena egitera bai, eta askotariko galderak eta solasaldirako aukerak dauz Irudienean, bai egileekin hartu emanerako tartea, eta bai ezagutzen ez genituen egile horrek lehenengo aldiz ezagutzeko aukera emoten dugu Irudieneak, ez? Honetaz aparte, esan behar dugu Irudienean aurten gazten sorkuntza lan edo gazteek ekoitzitako eta gazteentzako diren lanei espazioa emon nahi izen dutzaguela, eta horregatik bai adibidez podcastak bezalako emanaldiak egongo dira. Besteak beste lagunok podcasta eukiko dugu abenduaren 8an. Eta honetaz aparte, aipatzekoa da Durangaldean edo Durangaldeko sortzaileek egindako lanak egongo direla, adibidez Habana Glass, Durangaz, Erro laburmetraia. Eta bukatzeko musikarekin lotura zuzena duten dokumentalak begongo dira, Punkaren beste aldea zaterako, Perlata taldeak egin duen lana, eta gozatzeko aukera egongo da formatu desberdinetako ikusentzunezko lanekin eta sortzaileekin. Ikasleak etorriko dira Irudienara, eta bideoklip desberdinak ikusi ostean eta zelan egiten diren ikasi ostean, tailer praktiko bat emango da bideoklipen ekoizpen eta lanen inguruan.